Ernaik martxa deitu du euren aurkako operazio ultraeskuindarra salatzeko. Nafarroko 20 eskualdetik gora batu dira Sorionekoak mugimenduak maiatzaren 10erako egin duen deialdira. Nafarroko administrazioko lan baldintzak eta zerbitzu publikoak hobetzeko egin diren grebaren eta mobilizazioen jarraipena zabala izan da. Erratzun baztanen irauli den hormigoi kamioi baten gidaria larri zauritu da. Aitameni Fundazioak haurtzaroa eta osasun mentala Sahara hegoaldeko Afrikan erakusketa antolatu du Sanduzelaiko Zipiboxean gai horri buruz informatzeko eta sensibilizatzeko xedez. Nafarroa osoko 70 akordeoi jotzali inguru elkartu ziren larun batean Elizondon Nafarroko akordeoi 12. topaketa ospatzeko infernuko auspoa izena zuen jardunaldiak. Preso politikoen nazioarteko egunaren harira Ernai Gazte Antolakundeak apirilaren 17an Gazteon eskutik ekimenaren baitan Berriozarren egitekoak ziren ekitaldien kontrako neurriak hartu ditu Auzitegi Nazionalak. Erabakien nondik norakoak zein egoeraren irakurketa partekatzeko agerraldia antolatu du Ernaik Berriozarren eta apirilaren 17an mobilizatzera deitu du Euskal Gazteria. Gaur Berriozarren bildu gara azken aste hauetan zenbait lobby eta alderdi ultraeskuindarrek Ernairen aurka abiatu duten operazioaren berri emateko. Apirilaren 17tik 20ra Berriozarren Gazteon eskutik topagunea antolatuko dugu eta apirilaren 17an preso politikoen nazioarteko egunaren testuinguruan Euskal presoen etxeratzea aldarrikatzeko ekitaldi bat genuen antolatuta. Ekitaldi honen helburua bazen presoen etxeratzera bideak, gatazkaren ondorioen konponbidean daukan garrantzia azpimarratzea eta herri gisa egoera normalizatu batera heltzeko bidean daukan garrantzia azpimarratzea ere eta gatazkaren oinarrian dauden gatazka politikoari heltzea. Ikusi dugu nola hau publiko egin eta gutxira sektore ultraeskuindar hauek gure aurkako operazio bat abiatu zuten salaketa publikoa eginez eta azken buruan Auzitegi Nazionalean salaketa sartuz. Eta gainera azken honi lotuta astelehen honetan jakin dugu Berriozarko udalari espediente administratiboa helarazteko eskatu diola Auzitegi Nazionalak eta baita ere ekitaldia ikuskatzera Espainiar Polizia Nazionala zein Guardia Zibila joateko. Uste dugu hau onartezina dela, herri honek aurrera egin dezan oztopoak jartzen besterik ez dabiltza zenbait sektore eta horregatik guk aurrera urrats bat emango dugu askatasunaren aldarrikapena eta adierazpen askatasunaren aldarrikapena kalera aterako ditugu eta horregatik apirilaren 17an dei egiten diogu Euskal Jendarteari Berriozarren arratsaldeko 6etan antolatuko dugun mobilizazioan parte hartzera eta baita ere osteko egunetan eta Gazteon eskutik egitasmo osoan parte hartzera ere. Otsailean aurkeztu zuen Sorionekoak mugimenduak maiatzaren 10erako antolatu duen ekitaldia eta oraingoan egitarau osoa aurkeztu dute Iruñan egindako agerraldi batean. Euskara etorkizunerako zubi dela irudikatu nahi dute eta zubiak igaroko dituzte Nafarroko eskualde eta herri haunitzetan. Zubien deiari emandako erantzuna ez da makala izan, iparraldetik hegoaldera eta mendebaldetik ekialdera. Nafarroa osoko zubirik esanguratsunetako ekitaldiak antolatu daudela iragarri dute eta deia egin dute herri gehiago parte hartu dezaten. 20 eskualdetik gora batu dira ja deialdira. Nafarroako zubiak euskararen alde hartzeko deia luzatu genuen. Eta gaur, maiatzaren 10eko egitasmo osoa aurkeztera gatoz. Zubien deiari erantzuna ez da makala izan, iparraldetik hegoaldera eta mendebaldetik ekialdera. 11 eskualde eta herri ezberdinetako Nafarroa osoko zubi esanguratsuetan ekimenak antolatuak daude. Orain arte, deialdira batutako batzuk hauek izan dira. Aranguren, Baztan, Lexaka, Donestebe, Leitza, Lekunberri, Ultzama, Jauntxaraz, Sakana, Ekialdea, Zubiri, Aribe, Erro, Zangoza, Tafaia, Larraga, Lizarra, Gares, Rodosa, Mendabia eta Tutera. Eta gaurko agerraldia
deialdi horiek azpimarratzeko eta herri gehiagori zubien egitasmora batzera dei egiteko ere probestu nahi dugu. Bete ditzagun euskararen alde zubiak, sortu ditzagun euskaratik eta euskarara zubiak. Maiatzaren 10ean, goizean zubi horiek guztiak eta gehiago hartuko ditugu. Zubiak igaroko ditugu. Euskara etorkizunerako zubi dela irudikatzeko asmoz. Arratsaldean aldiz, mobilizazioa eta egitarau txiki bat antolatu dugu Iruñean. Eta horregatik gaude hemen, Kosterapea parkean. Hemendik abiatuko baita arratsaldeko mobilizazio herritarra. Leloa, ireki ateak euskarari, izanen da. Eta hori bera irudikatzeko, goizean zubiak igaroko ditugun bezala, arratsaldean euskararen alde Iruñeko aterik handiena zeharkatuko dugu. Ate hori, portal berria bezala ezagutzen da. Hemendik ikus daitekena. Iruñak historikoki izan dituen 7 ateetako bat da. Gaur egun horietatik guztietatik handiena. Kosterapea parkea bezala ezagutzen den hau Iruñeko alde zaharrarekin konektatzen duena. Mobilizazioa Takonera parkean amaituko da. Bertan, enekantak, puzgarriak eta bestelakoak egonen direlarik. Maiatzaren 10ean, zubiak sinbolo bihurtu nahi ditugu. Elkarren arteko topaguneak ezinbestekoak direla uste dugulako. Eta ateak ireki nahi ditugu elkar ulertzeko, eskubideen alde egiteko, aurrera pausuak emateko. Gure hizkuntzari ateak ireki nahi dizkiogu, euskara nafar guztiona delako. Ateak ireki nahi dizkiogu gure hizkuntzari, baita herritar guztien eskubidei ere. Euskara Nafarroakoa da, eta Nafarroakoa bada nafar guztiona. Manifestazio batek funtzionarioen greba eguna itxi du eta sindikatuek historikotzat jo dute. Funtzio publikoaren mahai orokorrean ordezkaritza duten 5 sindikatuak LAB, AFAPNA, Comisiones Obreras, ELAK eta UGTek mahai hori defendatu dute legitimatutako foro gisa non gobernua behartuta dagoen zerbitzu publikoak hobetzen laguntzen duten lan eskaerak negoziatzera. Greba historikoa dela eta asteazken arratsaldean El Bosquecillo eta Sarasate pasealekuaren artean egindako manifestazioaren ondotik gaztelaniaz eta euskaraz irakurri duten komunikatu bateratu baten aldarrikatu dute ordu erdi baino gutxiagoan bete dute ibilbidea. Mugarria da ez bakarrik mahai orokorreko erakunde sindikal guztiek bat egin dutelako, baizik eta eremu guztiak osatzen dituzten kolektibo guztiek, osasuna, hezkuntza, nukleoak eta toki erakundek ahotsa altxatu dutelako kaletan nabarmendu dute. Testuak martxoan bortz zentralek aurkeztu dituzten aldarrikapenak ekarri dituzte gogora. Sindikatuek administrazioari berretsi diote estatu berri bat negoziatu nahi dutela bai eta langile guztientzako lanbide karrera bat ere, irizpide objektiboak izango dituena, prestakuntza eta dedikazioa sustatu eta ordainduko dituena, zerbitzuak hobetuko dituena eta eremu guztietako desberdintasunak zuzenduko dituena. Gainera, sektore publikoko privatizazio politikarekin amaitzea eta privatizatutakoa iraultzea eskatu dute. Plantilla handitzea errealitatearen araberako dimensionamendu egokirako. Familia eta lana uztartzeko bidean aurrera egitea eta lan kontratuko langileen egoera hobetzea hitzarmena eguneratuz. Gaur hemen elkartu gara esateko aski dela. Traba gehiagorik ez dugula onartuko. Plantillak konpromisoak exigitzen dizkio Nafarroko gobernuari. Eta gaurkoa egun handia da, mugarria, langile publikoen ibilbidea. Nafarroako gobernuko zerbitzu publiko guztietan eta tokiko administrazio guztietan egin dugu lanuztea. Protesta egin dugu oinarrizko sektoreak, osasungintza, hezkuntza, gizarte ongizatea eta kultura, ahultzea ahalbidetu duen gobernuaren kontra. Ia urtebete daramagu funtzio publikoarekin estatutu berriaren inguruan hitz egite eta negoziatzen. Baina ez du aurrera pausorik eman azkeneko urte honetan. Partxeak baizik ez dizkigute eskaintzen, eta kontseilariak ekimen guztiak boikoteatzen ditu. Benetako konpromisoak esegitzen dizkiegu, eta horietako bada, trabak jartzen dituzten ordezkariak negoziaziotik kanpo geratzea. Estatutu berriarena administrazioak hartutako konpromisoetako bada.
gobernu sostengatzen duten alderdiek ere onartu zuten konpromisoa. Legealdi honen hasieran funtzio publikoak, bere zuzendaritza nagusiaren bitartez, konpromiso honen berri eman zigun eta esan zigun aurrera egingo zuela. Baina, hasierako lan dinamika hau 2024an gelditu zen. Funtzio publikoko kontseilariak diskurtso aldatu eta estatutu berria parlamentura 2027 urtean iritsiko zela aurreratu zigun. Mahai orokorreko sindikatu guztiok une hortean planto egin ondore, gobernuak mugimendu txiki batzuk eta guztiz ez nahikoak eman ditu. Horregatik, langile publiko guztiok, kaleratera garenok eta zerbitzu minimoen pegatinaren atzean langile lanean ari diren edo lanera behartuak geratu diren horiek, Nafarroko gobernuari exigitzen diogu berriz ireki dezala negoziazio prozesua. Eta benetako konpromisoak har ditzala prozesua behar bezala bukatu eta hau hola ziurtatzeko. Zehazki, konpromisoen inguruan hitz egiten ari garenean hontaz ari gara. Bat, estatutu berriaren testua beranduenez 2026ko urtarrilean parlamentura iristiko konpromisoa nahi eta behar dugu. Horretarako egutegi bat, kronograma bat aurkeztu beharko lukete, gaurtik hasi eta parlamentura sartzen den egunera arteko. Bestetik, bigarren aldarrikapen edo konpromiso bezala exigitzen duguna da, estatutu berria eta karrera profesionala abian jartzeko gastuak ordaintzeko planifikazio ekonomiko bat. Hau da, behar dugu, Nafarroko gobernuak eta funtzio publikoak esan diezagun disponibilitate presupuestarioa daukala, behar diren erreforma guztiak aurrera eramateko. Gaur egun hona ekarri gaituzten aldarrikapenak direnak. Batetik, behin-behinekotasuna 100% jaistea. Bestetik, soldatak igotzea Nafarroako KPI-a erreferentziat hartuta. Eta plantilla, zerbitzu publiko bakoitzean ditugun beharren arabera dimentsionatzea. Horrez gain, hirugarren aldarrikapen bat ere daramagu, osasunari buruzko foru lege berriak zerbitzu publikoak blindatuko dituelako konpromisoa nahi dugu. Eta baita plantilla osoaren lan baldintzak zainduko dituelako konpromisoa ere, gaur egun dauden desberdintasunak desagertzeko. Prozesu hau ongi bukatu dadila erakusten eta oztopatzen duen oro, negoziazioetatik baztertzeko konpromisoa nahi dugu ere. Langileen lan baldintzak eta zerbitzu publikoak hobetzeari buruz hitz egiteko prest gaude, eta horren erakusgarria da, gertatutakoa gertatuta, maila orokorrean lanean jarraitzen dugula. Bada garai, erronkari aurre egin eta funtzio publikoaren estatutu berriari benetan heltzeko. Espero dugu, gobernua, ohar dadila gaur kaleetan transmititzen ari garen haserreaz eta ezin egonaz. Eta jar ditzala prozesua berriz ere abian jartzeko behar diren bitartekoak. Eskerrik asko etorri zareten guztioi, eta baita zerbitzu minimoen pegatinaren atzean gelditu diren guztiei ere. Eskerrik asko bihotzez. Bestalde, une honetatik bertatik iragarri nahi dugu mobilizatzen jarraituko dugula. Harik eta gure lan baldintzak hobetzea lortu arte. Duinak izatea nahi dugu, arlo publikoan sinisten dugulako, eta kalitatezko zerbitzu publiko sendoak nahi ditugulako. Bukatzeko, gogoan izan, greba eguna gaur ez dela bukatu oraindik, eta arratsaldean ere beste hitzordu bat daukagula bosterditan, Basotxo kalean eta Konerandoan, antxe elkartuko gara, bale? Gora zerbitzu publiko duinak eta gora langileon borroka! Berrogeita 7 urteko gizon bat larri zauritu da Baztanen erratzun zehazki gidatzen ari zen hormigoi kamioia iraulita. Guardia Zibilak jakinarazi duenez istripua eguerdiko 12 gertatu da NA 2006 errepideko 5. kilometroan. Behargin Elizondoko bizilaguna eta kamioiko bidaiaria bakarra lanean ari zen hormigoi makina irauli denunean. Larri zauritu da eta ambulantzian Nafarroko Unibertsitate Ospitalara eraman zuten. Sanduzelaiko Zibi-boxean, Benito Meni Fundazioak antolatutako haurtzaroa eta osasun mentala Sahara hegoaldeko Afrikan argazki erakusketa jarriko dute apirilaren 26 arte. Fundazioa 2004an sortu zuten
eta Jesusen bihotza sakratoren aizpa ospitalariekin lotuta dago. Sanduzeleiko Zibiboxeko beheko eta lehenbiziko solairuetan fundazioak egindako lana jarriko dute ikusgai, izan ere fundazioak eta aipatutako kongregazioak garapenaren aldeko lankidetzan dihardute 3 kontinentetako 25 herrialdetan, eta mende bat baino gehiago aritu dira munduan behar gehien duten lurraldei abegikortasuna eskaintzen. Erakusketa ordenako aizpek Afrikako hainbat tokitatik bidalitako argazkiak jartzen dituzte ikusgai eta zenbait argibide idatzi dituzte irudietan, testuingurua ulertzeko. Erakusketa modu jakin batean diseinatu dute, beheko solairuan jarri dituzten argazkiak eraikinaren kanpoaldetik ikusi ahal izateko. Erakusketak sarera librea du eta astelehenetik larunbatera bisitatzen alda, goizeko 9 ordu bitara eta arratsaldez 5 9. Milaka adingabe daude sozialki marginatuta eta baztertuta eta horiek osasun mentalerako duten eskubideaz sensibilizatzea da fundazioaren helburua. Horren bestez arazo hoiei modu integralean erantzun nahi die fundazioak eta estigmari aurre egiteko xedez tratamentuak eta langile kualifikatuak eskaintzen ditu. Izan ere Afrikan ohikoa da osasun mentalarekin lotutako gaixotasunak dituztenak espiritu txarrek hartutako personatza jotzea. Gainera, persona horiek familiatik botatzen dituzte. Familiendako zorigaitza ekartzen dituela pentsatzen baitute. Fundazioak Nazio Batuen adierazpenetan aldarrikatutako duintasuna eta giza eskubideak aitortzen ditu. Nafarroako 70 akordeoi jotzaile inguru elkartu ziren Elizondon Nafarroko akordeoi topaketaren 12. edizioa ospatzeko, Infernuko auspoa izena zuen jardunaldiak. Eguna lur diskotekatik atetzearekin batera hasi zen eguerdi aldera musikari tropa osoa Elizondoko plazaraino iristen zen eta ezustean omenaldi txiki bat egin zitzaion 2021an hil zen Miguel Iparragirre akordeoi jotzaile zaharrari. Mikel eta Izaskun Iparragirre, Miguelen semeak, Jaione Lizagoien eta Itziar Aleman eta Katalina Arraztoa eta Itxaso Barriolak dantzatutako ongietorri aurrezkoa jaso zuten haren emazte eta seme-alabek plaka bat eta publikori eskainitako hitz batzuk alabaren eskutik eta Elizondoko zinpeko alkateak amaiera eman zion omenaldi txiki hunkigarriakin.